ez du importa ze polikizoa zen, betire ez bazak gelditzen, ez? Bai. Bai, zer da gertatzen, horren azpian do beldurra. Gizakila normalki gertatzen zaiguna da, bizitzan eskubira edo ezkerrea behar dugun, ez? Ze hortan, hau, eskubira edo ezkerra zer da. Urko otorko altza gaurra faltzea, eta urko ez du bat egoika faltzeko. Mino esaten baiot ez dutela jo nahi, gaizki hartuko. Eta orduan, esango jot, baiezkoa mino nik ez du jo nahi. Posoi da bide gurutze bat. Bide gurutzean non, zer imango jot garrantzi gehiago. Ni benetan sentitza dute nahi, ni benetan nahi dute nahi, edo beste horrek nahi du nahi, edo erne, Ze benetan hasten baga behitzen, agian beste horrek ez du afaldu nahi. Nio beste batek engantzatu du, eta horren arrastaka dabil. Bueno, zein da kontua? Ni beldurtzen baldin mana, ez jo, zein gon, nire alde posizionatu gune, edo bestin alde, zurrun bilo hortan sartzen, eta hor, no, ataskatua zaude, itxentzu, energia pila bat erre, nekatzen zapila bat, kriston tensioa, zegorputza dena azidua, zuketzun mezioi. Asko zobe da, erekin lehioa eta lori alde batean mutu bada, pues bai, eta beste alde batean mutu bada, pues ez, total, bite eukiko zu ze irabazita ze galdu. Jamion, erreixena hori da, baina batzutan zaila da, esatia ez bat edo ez? Nio dena, esketa, guk izan edo zoriontsu, minio zoriontsu izateik suposatzen ardura hartu gabe. Zoriontsu izateko posizionatu inbertzu. Zoriontsu izateko, koetia hone botakoik o are botakoik. Eta bitu ze pozizion. Nola honek edo ere, koetia bota berralda ba. No joda, si! A ber. Posizionatu zaitezki gehirea pila batea. Era pila batea, minio, zu barruan santitzen zuen horren arabera. Eta inorrei kalte hileko asmoa, egiten zuen bitartein zu ongion goza. Eta gainetzu bilatzen inorrei kalteikia, naiz bestikak inan hartu duten kalte bezala. Minoi bere ikasketa da, ez da zuria. Afaltzea gonbidatu zaitun horrek, agian bere asmoan guztiak inindu. Eta zuk agian gaizki hartuzu. Zegoan dela hilabete bat badakizu afaia intzutela eta horren ez izun deitxu. Minio ikasketa izanena da. Gonbidatu zaitunana? Osea, gaina gonbidatzen zaitula, gaina behar du ikasketa, zein xantitza gaizki, zein horrena da ikasketa. Zaila, bai, ikasketa egitea. Zaskoetan bestean gane bai, pentsatzen dugu. Planteatzen dena edo soluzio bezala planteatu itegena da, egunero tarte bat eskaini zu buruai. 5 minutu zula, pues 5 minutu, hasi 5 minutukin. Jongo za poliki horronta gehiago, horronta denbora luzatzen zertik honik baidu. Eta zuzue buruakin horronta gehiago egon, azkenin erantzunek, osea, galderaik eskaitzak uste, ez dia aieture egin. Urko afaltzea torko alea, ez, nik aspaldi utzinin afaltzea. Ez da problemik, bihar arratsaldeko lautan nontzozte. Bakotxa be aldian, no, boi baldik, inon joz. Nik jora ebila. Osea, bihortzen za proaktibo esaten horta. Zure bizitza egokitzen zuri benetan betetzen zaitun eran. Besti kontu nuki bai. Eta bestik asarretzen dira, bai, minoi bestinik asketa da. Hemen jainkoa nik dakitela bakarra da, energia, eremua, deneta aietzen dena, baina guga gizaki batzu aldena hintakito. Interesantea dena hor, beak aipatza hona da, gelditzen etzan bitartin ongi zuz, ze aiza horreatzen. Horretik ez da bilatzen kompetizio bat, ez da sprint bat. Da, gaur altzun zoriontxuna izan, eta bihar altzun zoriontxuna izan. Eta bihar pasata, aurrena egon aietu arte, aietzen denin, gaur izango da, esaldi bakarra, gaur altzun zoriontxuna izan. Aietuko da, bihar aietuko da, gaur izatin. Animo!